Piskat aipatzearen zoardia dokumentala zerran, Josu Muguruzari buruzko, bere bizitzari buruzko dokumentala da. Eta azpimarratu nahi dugu, hori ez, bere bizitzaren eta berak egindako lanaren dokumentala dela. Eta ez garela soilik mugatzen, bere hilketaren edo bere heriotza egunaren horretara. Gure helburuetako bat izango da jende gaztearen gana iristea. Azkenean gure adineko jendeak Josu ezagutzen badu da hildako diputatua delako, ez? Baina hortik haratago jendeak asko ez dakit. Eta gure helburua da pixkat berak ze perfil betetzen zuen, zelan egin zuen, euskararen aldeko konpromisoa eta bar, ez? Eta aldi berean azpimarratu nahi dugu ere bai, dokumental honekin Euskal Herriko historian nahiko garrantzitsuak izan diren une edo momentu batzuk ere kontatu nahi ditugula, jendeak ere jakin ditzan. Adibidez, Josu harrapatu zuen bete-betian nahiko epoka garrantzitsu bat, ez? Frankismoaren amaiera, ondoren garaia ere bete-betean harrapatu zuen, Argeleko elkarrizketak ere tartean eman ziren. Eta pixkat bi adar horiek, ez? Batetik Josuren bizitza eta Josuren lana, baina aldi berean Euskal Herriaren historian nahiko reziente diren gertakariak ere azaltzea, ez? Eta hoxe, apur bat garai hauetan nahiko ari da ateatzen nola memoriaren berreskuratzea eta nik uste guk horretan parte hartu nahi izan dugula Josuren omenezko dokumental honekin eta hoxe, pixkat bere figura ezagutzera ematea eta nik uste dokumental honekin hori bete dugula. Urte bat eman dugu proiektu honekin, 2013ko urrian eskaini zidan Landerrek proiektu honetan sartzea. Tandik hona 1000 gauza bizizan ditugu, 1000 esperientzi eta ikasteko 1000 lekzio. Behin familiarekin hitz egin eta azaroan hasi ginen aurreko hizkoen prozesuarekin eta gidoilanekin. Eta hori dena lotuta urtarrian hasi ginen grabaketekin, maiatzera arte ibili gara horrekin. Guztira 21 elkarrizketa izan dira eta 28 elkarrizketatu. Horien artean daude familia, lagunak, lankideak edo atentatua lehenengo pertsonan bizi izan zutenak. Maiatzetik hona muntailanetan ibili gara eta gaur azkenean gure trailerra eta estrenaldi data eskainiko dizuegu. Noski lan hau ez dela bi pertsonen artean aurrera eraman den lana, profesional ezberdinen laguntza ere izan dugu eta inolako irabaz asmorik gabe sartu dire hainbat pertsona. Gure partetik esker beroena beraiei eta proiektu hau ez ditzateke berdin izango beraiei gabe. Zinemak bizi duen garai latz hauetan gure historiak kontatzeko nahiak inoiz baino biziago daude. Eta horretarako Fite Zinemak kartea sortu dugu. Eta gure helburua honekin jarraitzea da, horrelako historiak kontatzen.